Europa oso kontinente jendestatua da. 700.000 pertsonatik gora bizi dira bertan, horietatik 47.000 inguru Espainian. Europako biztanleriaren ezaugarren nagusia bertako biztanleen zahartzea da. Hori gertatzeko arrazoiak hauek dira. Jaiotza tasa baxuak eta bizitzaropen handia. Europan ume gutxi jaiotzen dira eta pertsonak urte asko bizi izaten dira normalean. Europako pertsona baten bizitzaropena 78 urtekoa da. Espainian bizitzaropena handiagoa da, 82 urte inguruan dago. Europako biztanleria hirikoa da gehien bat. 10 europarretik 7 hirietan bizi dira. Europan biztanle dentsitatea 70 biztanle kilometro kuadrokokoa da batez beste. Europako biztanleria modu irregularrean banatuta dago lurraldean zehar. Alde batetik, oso biztanle dentsitate handia duten eremuak daude Europako erdialdean nagusiki. Luxemburgok, Herbereek, Belgikak, Alemaniak eta Frantziak dituzte biztanle dentsitate handienak. Bestetik, oso biztanle dentsitate txikia duten eremuak daude Europako iparraldean: Islandia, Norvegia, Finlandia, Suedia eta Errusia dira. Herrialde horietako klima oso hotza da eta beraz ez da batere egokia gizakiak bizi izateko. Espainiako biztanle dentsitatea 83 biztanle kilometro kuadrokokoa da gutxi gora bera. Biztanle dentsitate handieneko eremuak kostaldean, Madrilgo autonomia erkidegoan, uharteetan eta probintzietako hiriburetan daude. Aldiz, barnealdean daude bizi dentsitate txikieneko eremuak. Hala nola, Soria eta Teruel probintziak 10 biztanle kilometro kuadrokokoa baino txikiagoa baitute. Espainiako biztanleria hirietan biltzen da. 10 espainiarretik 8 hirietan bizi dira. Migrazioek ere parte hartzen dute biztanleriaren hazkundean. Migrazio mugimenduak bi dira: inmigrazioa eta emigrazioa. Irudian ikusten duzuenez, inmigrazioa da pertsona bat bere herrialdetik zure herrialdera datorrenean bizitzera. Normalean, lan bila. Eta emigrazioa da pertsona bat bere herrialdetik beste herrialde batera joaten denean. Gaur egun, Europan inmigrazioa nagusitzen da. Milaka pertsona iristen dira Afrikatik, Asiatik eta Hego Amerikatik. Etorkin gehien herri hauek jasotzen dituzte: Errusiak, Alemaniak, Erresuma Batuak, Frantziak eta Espainiak. Inmigrazioak ondorio hauek ditu: biztanleriaren hazkundea. Etorkinak gazteak izan ohi dira eta seme-alabak izaten dituzte. Biztanleria aktiboaren hazkundea. Etorkinak lan egitera datoz Europara, hori dela eta biztanleria aktiboa hazi egiten da. Eta kultura aniztasuna. Europa kultura aniztasun handiko kontinentea da. Bestalde, azken urte hauetan, krisi ekonomikoaren ondorioz, Espainian hazi egin da lan aukera hobeen bila atzerrira alde egiten duten pertsonen kopurua. Euskadin 2.000.000 biztanletik gora bizi dira. Berezko hazkunde negatiboa du. Hau da, gehiago dira hiltzen direnak jaiotzen direnak baino. Euskadiko biztanleria etengabe hasi zen 80ko hamarkada arte. Ordutik aurrera beranzko joera hasi zuen. Azken hamarkadetan mugimendu demografiko berriak gertatu dira. Adibidez,
landa eremuetako biztanleak irira leku aldatzea, biztanleria iregune gutxi batzuetan biltzea eta gero eta etorkin gehiago iristea. Horrez gain, azken urteotan migrazio hazkundea negatibo izaten ari da. Horrek esan nahi du, etortzen dena baino jende gehiago joaten dela. Horrez gain, Euskadik Europako jaiotza tasa baxuenetakoa du. Euskadiko biztanliaren beste ezaugarri esanguratsu bat. Biztanle gehienak helduak dira, eta horrek datu kezkagarri bat iragartzen du. Datozen hamarkadetan biztanleria zahartu egingo dela. Biztanleria modu irregularrean dago banatuta lurraldean zehar. Horrek adierazten du barrualdeko eskualde batzuk hustu egiten direla eta biztanleriaren kontzentrazioa gertu dagoela probintzietako hiriburuen inguruetan eta kostaldeko eremuetan. Horrez gain, Bizkaian eta Araban biztanleen 180 lurralde osoaren laurden batean kontzentratuta bizi da. Gipuzkoan, udalerrien banaketa ez da horren desorekatua. Biztanle asko dituzten eremuak kostaldean daude, neurri handi batean. Hain zuzen ere, horren adibide dira Bilbo eta Donostia hiriburuak eta horien inguruko beste hiri batzuk. Esate baterako Irun, Barakaldo eta Getxo. Biztanle gutxi dituzten eremuak batez ere Arabako erdialdean eta hegoaldean daude, eremu menditsua delako. Baita Euskadiko ekialdeko eta mendebaldeko muturretan ere. Kasu batzuetan 200 biztanle baino gutxiagoko herriak daude eremu horietan.